dut kaletik goizean, ea bakardadetik egiten dudan alde. Parkeak jendez beteta gon beharrean, denak zaborrez beteta daude. Gauden zibilizazio hontan, tantaka turismoaren txaku eskaparate. Ta bertakoak engantzau salbitxo dekoltan, buru altzagabe por no pagarte. Denbora ez da gelditzen erlojuaren tik-tak, soinuak egunero entzuten jendearen pausu errepikakor. Desberdintasunean sistema gaitu berdintzen, kale bazterretik nabil jendeari begira. Begiak ari dira pantalla guztien biragira, ikusten da aurpegietan bila gorputza, denok arropa berdina. Non dago nortasuna, non geratu da izaera gura. Gizartea maldan berakoa izua ematen dit amaiera heldua. Non dago nortasuna, non geratu da izaera gura. Gizartea maldan berakoa izua ematen dit amaiera heldua. Aurrera jarraitzen ingurua begiratzen, gaua egin dela argiak hasita itzaltzen. Komertzio txikiak itxi dira ta tabernara noa 10:00 kontzertua zen. Talaudenetan naizel telonero bikainak baina ez da inorrak gertu. Ze errespetu falta, urrengo elen kanta, pogo erraldoi batean direnean elkarta. Egoismoan sartu naiz nire ideietan blai maiz dut pentsatu zeri ari naizen zai. Mina ematen ditego era honek besteak begiratuz ez naizala jekoteko gai. Banoa etxera korrika, oera bidean odikta. Pesimismoa josi baino lehen berbiaraztera makina. Idazteko saiakera berri bat, baina amaiera beti da berdin. Non dago nortasuna, non geratu da izaera gura. Gizartea maldan berakoa izua ematen dit amaiera heldua. Non dago nortasuna, non geratu da izaera gura. Gizartea maldan berakoa izua ematen dit amaiera heldua. Hola chicos, ¿qué tal? Bueno, estoy aquí en un sitio increíble, que hay muchísimas vistas. Luego ya os iré contando, ¿vale? Porque estoy haciendo un proyecto muy especial. Y bueno, a ver, os adelanto un poquito así para que veáis dónde estoy. Y es un sitio precioso y nada, que enseguida os cuento más, ¿vale? Bueno, que se me ha olvidado enseñaros cómo es el sitio por dentro. A ver si se... Mirad. No sé si veis, es un sitio muy bonito. Y luego aquí tiene...